Kaixo Joseba, Jose Angel naz. Eta gauz gorriño baserrian, mendatan. Da joango gara ikusten noin kibizek plantazioa. Ni beti bat dut, sakuto bateaz, praktikoa da ibiltzeko, bai batzeko bai, manipulazioa be, nahiko suabi da. Kibizen asuntua sartu nintzen nioen jala, eta 15 urte. Eta handi gero gero, ikestez, zaborka-borke, zela manipulau eta zela biden. Batukera errezako oso erreza, zerak, kibizek. Inbide, batu aliparik, garbizen. Hau buztenak endu mide. Ze gero, saltzeko danak endu bizu, orduen, konservazioako eta gordetako hori kendu eta sartu dide kanbaratara. Batukera erreza da, batu ikin da beti barrutik aldala, asko da erreza ikin da eta, ze kanpotik errama puntek eta begizitan da minizek ez, horren barruk aldarrik beti batu, eta, oso zanburre da batzik. Inbida manipulazioa eta biherra asko dekizeoko, zeu preparo bizu dana eta, honek etzera doa zein den gero, inbide atara, da dana klasirik dut inbidiez. Pisuekin bakotxe bedan kalibritan. Da, zerdeko horrek, manipulazioa kostosoa da. Amendeko detarea bat eskaz, 8.000 metro. Da, dauz, ize iruron landara. Emiek, eta 30 arrak. Lau emetzako, ar bat. Ze polinizazioa oso importanti da. Bai, loran daunin bekero, denpora honak indizela, haizi ventilazio honak izela, da mobitako polena eta ondo hartu dizen emiek arran polena. Hau frutue da berez txinoa da. Behon izena jantao da. Eta Nueva Zelandakoak inben txinatik hartu landarie, eta nipin ben, produzioan. Eta handik ikarnikoa da gero ona. Ekarben esperimento moduen, diputazioak 3 lekutera ekarben ziren. Klimi izen bideu, hotz handikoa bez, umedo apurbet, gure asko bideu. Bai, euskile behar, deu klima suabie. Hemen plantazioan hartzen da normalien 12-14 tonela. Horre importantzia hunditzeko iten dau, ude barrezen, loran dauenien, lorie zelanek gelditzen dan. Justo, lorie zabaltzen dauenien, denpora txarra zubertezkero, gero produzioari bajada hunditzen motetu. Oinen gotzau, azukirien neurtu, zemat azukera da dekon. Hartuko, kibi bet, ebeiti ipiniko kibizea, eta botako ona barrure tanta batzuk, ure, zapau, eta neurtuko zau azukirie zenbakarra du dekon. Hone dekoz, 7 erdi pasau, ize 8. Oso ondo dago. Gero jategunin egiten dago 14 gradu normalien. 7-8 da batzeko, eta gero jategunin egiten dago 14 gradu guelta. Joseba, amendiko zukibi batzuk, eta badakitzu nun gauzen, zain nahi dozu nien etorri, da hemen egon gara gu behie. Eta nik biherrin segitu bihot, ze hemen biher filoa koto etxikota. Venga, urrungor arte, zain nahi dozu nien etorri. Venga.